Kaixo, guardion, jakin hemen elkartu gehala Bertxako 3. solairuan, Etiopia Utopia Fundazioak antolatu dugun denda bada, eta egongo da gaur hasita, gaur inauguratuko da Angel Olararekin, eta bukatuko da urtarrilak 8an. Angel Olaran, Hernaniko gizon bada, 72 urte ditu, eta 20 urte bizi izan duzen Tanzanian, han aitatxuri bihurtu zen, eta handikan juntzen Etiopiara Bukro izeneko herrialde batera. Esan berak orfanato bat egin zuela, eta eskola bat, Sameri izenekoa, eta bertan 1000 umezturtz daude. Bolondrez mordo batek organizatzen dugu, eta baiten dia ekitaldi pila bat, Donostia Santo Tomasen postua jarriko da, hemen denda hau, eta horrelako 1000 gauza. Kotxe Maelutxi, datorren abenduaren 14an, asteartea, arratsaldeko 5:00 aurrea, Donostiako Pretxan izango gara, Etiopia Utopiak egin duen denda politi horretan, gure argazkiak zuekin batera atereaz, argazkia sinatuz, eta 5 euren truke, gure argazkia dedikatua izateaz gain, Utopia landuko duzue pizka bat ere bai. Bueno, lagunok, zatozte! Ez bakarrik asteartean, Gabon guztietan, urtarrilaren 8 arte, honera, Donostiako Pretxara. Zatozte, denda polita dago, gauza askorekin, Etiopia Utopiaren alde.